Eta gaurkoan lau sindikatutik, hementxe izanen dugu Igor Arroyo, Nafarroako lau sindikatuko bozeramaile, izan ere hainbat kontu dauzkagu aipatzekoak Nafarroako gobernuari dagozkionak. Lehenik eta behin, elkarrizketa sozialeko kontseiluaren inguruan hor hainbat gatazka sortu dira, zer da kontseilu hau, ze eginkizun dauka, eta zergatik sortu dira desadostasun horiek kontseilu honekin. Agian galdera gehiago egin dizkizut. Bai, elkarrizketa sozialaren kontseilua nahiko berria da berez. 2014an sortu zen, lege baten bidez. Lege hori UPN eta PSN aurkeztu zuten, eta beraiek bakarri bozkatu zuten horren alde, beraiek eta Partido Popularrak. Orduan, UPN, PSN eta PPek garai horretan bazeukaten gehiengo parlamentarioa, baina jada ikusten zen hauteskundeak gertu zirela, eta gehiengo parlamentario hori seguraski galdu egingo zutela, galdu egin duten bezala. Orduan izan zen, azken orduan egin zen lege bat, erregimenaren indar politikoek egin zuten lege bat, eta gainera lege horren helburu nagusia, eta kontseilu horren helburu nagusia zen, nolabait UGT eta Comisiones Obrerasek zeuzkaten arazo finantzieroen aurrean nolabaiteko azken orduko salbamendua planteatzea edo reskate bat planteatzea. Eta 900.000 euro planteatzen zituzten urtero, bakarrik kontseilu horretan esertzeagatik banatzea bai UGT, Comisiones eta patronalen artean. Hori da elkarrizketa sozialaren kontseiluaren nolabait jatorria eta hori da pixkat ibilbidea. Zein da bere eginkizuna? Teorian hor elkarrizketa sozialaz egin behar dute, baina hor desberdindu behar da bi gauza. Gauza bada egotearena elkarrizketa sindikatuen eta patronalen artean, eta horrela badago negoziazio kolektiboaren bidez, enpresa mailan, herrialde mailan, eta hor daude eztabaidak, batzutan daude mobilizazioak, badago konfrontazioa eta batzutan badaude akordioak. Egon daitezke elkarrizketa gobernuarekin, gu prest gaude gobernuarekin hitz egiteko afera laboralen inguruan, eta heltzeko akordio zehatzetara, hori bada elkarrizketa mota bat, baina elkarrizketa sozialaren kontseiluaz ari garenean beste gauza batetaz ari gara. Ez gara hitz egiten ez negoziazio kolektiboaz, ez da nolabait eztabaida politikoaz. Hitz egiten ari gara asmatutako nolabaiteko antzezpen bat bake sozialaren itxura emateko. Hori importantea ez dira edukiak, importantea da nolabait normalidade itxura bat ematea. Eta ematea itxura bat badagola elkarrizketa bat. UGT, Comisiones eta patronalen artean kasu horretan elkarrizketa sozialaren kontseilu horretan. Baina bitartean zer gertatzen da, errealitatean, negoziazio kolektiboan, egunerokotasunean, langileen lan eta bizi baldintzei dagokionez, ez dagoela inolako elkarrizketarik. Hor badagoena da nolabaiteko bakarrizketa bat, patronalen bakarrizketa bat. Orduan horregatik iruditzen zaigu badela nolabaiteko antzezpena. Teorian elkarrizketa soziala bideratzeko tresna bat da. Gure ustez da bake soziala irudikatzeko antzezpen propagandistiko bat. Hau guztia kontuan hartu zuek eskatu duzuek kontseilu honen desegitea, ez? Horrela da, eta eskatu dugu bi arrazoiengatik. Lehenengo arrazoia da, kontseilu hori sortu zelako legegintzaldi baten amaieran, jadanik kalean nabaritzen zenean UPN, PSN eta PPek gehiengoa ez zutela, eta sortu zen soilik UGT eta Comisiones Obrerasi mesede egiteko eta nolabait hoiei babes bat emateko. Eta iruditzen zaigu, badela testuinguru hori aldatu egin dela, aldaketa politikoa hor egon dela, eta beraz hori iraganeko gauza dela. Baina bigarrengo arrazoia da, guretzat elkarrizketa sozialaren kontseilu hori 2014an sortu bazen ere, kontseilu hori izan zen, edo izan da, ibilbide baten nolabait azken urratsa. Eta ibilbidea ez da 2014ra mugatzen. Ibilbidea lehenagotik dator, 1995-etik. Urte horretan egon ziren akordio batzuk, UPNek bultzatuta, UGT, Comisiones eta patronalen artean, eta akordio horien bidez ekin zioten nolabait elkarrizketa sozialaren eredu jakin bati. Eta elkarrizketa sozialaren eredu hori oinarritzen zen hainbat gauzetan. Alde batetik, lehen aipatu dudan bake sozialaren irudia ematea eta bake soziala bermatzea gobernuari, UPNren gobernuari eta patronalari, nolabait erregimenari. Bigarrenik, horren truke, gobernuak UGT, Comisiones Obreras eta patronala diruz hornitzen zuen.
6 milioi euro urtero egon dira kudeatzen UGT, beste 6 milioi komisiones eta beste 6 milioi patronala urte hauetan guztietan zehar, ez? Eta azkenik ikusten genuen langileon lan eta bizi baldintzak 95etik okertzen ziren bitartean, okertu baitira, gaur egun daude baldintza okerragoak 95ean baino, hor nolabait irudikatzen zela nolabaiteko erregimenaren nolabaiteko zutabe soziala eta nolabaiteko adostasun sozial bat erregimenarekiko, ez? Orduan, guk eskatzen dugu desegitea, esan bezala, 2014an sortu zen testuinguruan ez zelako sortu behar bati erantzuteko, eta gutxiago langileen behar bati, baizik eta UPN, PP eta PSNek UGT eta komisionesekin zituzten tratuen arabera sortu zelako, eta bigarrena badelako tresna bat 20 urtez iraunduen eredu baten azken urratsa dena, ez? Eta eredu horrek porrot egin du, eredu hori ez da mesedagarria izan da langileontzat, eta gure ustez eredu berri bat da sortu behar dena. Urte guzti hauetan kontseilu honen barruan zer da aurrera eraman dutena, dirua jasotzea zain? Zer egin da barruan? Dirua jaso zuten hasieran, baina egia da, eta aitortu behar zaio gobernuari, Nafarroko gobernu berriari, egin zuen lehen gauzetako bat izan zela, hain zuzen ere, 900.000 euro horietako diru laguntza hori ezabatzea. Baina hori ezabatuta, guk esaten duguna da, hori zen kontseilu horren helburua. Beraz, hori ezabatuta, ja geratzen zaion bakarra da, itxurak egitearen helburua. Ez dauka beste eginkizunik une honetan, ez? Orduan guk esaten dioguna gobernuari da, haizu, guazen etxea oinarrietatik egitera, ez? Guazen, egon bada indarrean 20 urtez eredu bat, eredu horrek porrot egin badu, eredu hori gainera oinarritu bada bake sozialaren irudi faltsu batean, oinarritu bada gainera sindikatu batzuen gain finantziazio batean, eta hori aldatu beharra baldin badago, beste eremu batzuetan aldaketak egon diren bezala, guazen hitz egitera hasieratik zeintzuk diren lan harremanetan Nafarroan beharrezkoak diren akordioak, ze gaietan egin beharko genukeen apustua Nafarroan, lanaldiari daukionez, soldatei daukionez, lan osasuna, klausula sozialak eta bar, zeintzuk diren gai importanteak langileen lan baldintzak hobetzeko, guazen saiatzera akordioak egiten gai horien inguruan, eta gero, akordio horien arabera, guazen martxan jartzera beharrezkoak diren tresnak akordio horien jarraipena egiteko, ez? Hori da gure ustez etxea oinarrietatik egitea, eta ez simplemente hartzerena elkarrizketa sozialaren kontseilu hori kentzea 900.000 euro horiek, baina mantentzea nolabait estalki hori, mantentzerena utzik dagoen nolabait egitura hori edukietan inolako aurrerapausorik eman gabe. Kontseilu honen desegitea eskatu duzue, adibidez kontseilu hau beste modu batera planteatuko balitz, beste modu bateko egitura izango balu, horren alde egongo zinatekete? Gure eskema da beti lehenengo edukiak eta gero tresnak. Bai? Badakigulako askotan tresnak erabiltzen direla, olako tresnak erabiltzen direla gobernuaren politikak legitimatzeko, bake sozialaren irudia emateko eta antzezpen bat egiteko, baina hor atzean ez dagoela benetako elkarrizketa sozialik eta ez dagoela benetan soluziori langileon bizi baldintzei dagokionean, ez? Horregatik esaten dugun lehenengo gauza da, guazen edukien inguruan esertzera. Eta gu prest gaude horren inguruan akordioetara iristeko. Prest gaude patronalarekin akordioetara iristeko, UGT eta komisionesekin akordioetara iristeko, eta egin dugu adibidez proposamen bat negoziazio kolektiboaren eremuan adosteko akordio interprofesional bat helburu batekin, eta da Nafarroan dauden hitzarmenak babestea eta estatu mailako hitzarmenen gainetik egotea Nafarrokoak, adibidez, hori Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan lortu dugu horrelako akordio bat, eta gu prest gaude horrelako akordio bat egiteko Nafarroan, eta bestetik gobernuarekin ere prest gaude akordioetara iristeko hainbat gaietan. Klausula sozialen gaian, adibidez, azpikontratatzen diren zerbitzu horiek zenolako baldintzetan egon behar diren adosteko orduan eta horren jarraipena egiteko orduan.
Hori adibidez Iruñako udalean egin da. Iruñako udaleak sortu du orain batzorde bat sindikatuekin jarraipen bat egiteko azpikontratatzen diren zerbitzu horietan dauden lan baldintzena. Ikusten ari garelako ilegalitate asko daudela eta daudela eskubide urraketa asko. Orduan gu horrelako akordioetara prest gaude iristeko gobernuarekin. Kontua da gobernuak argitu behar duela, utzi behar diola nolabait propaganda egiteari eta heldu behar diela mamiari. Eta orain arte ikusi dugu oso uzkur gobernua zentzu horretan. Berarentzat erosoena izan da, elkarrizketa sozialaren kontseilu hori mantendu, gonbidatu dela eta benetako eztabaidari nolabait muzin egin. Oraintxe bertan nola duzue egoera gai horiei dagokionez gobernuarekin, beraiekin harremanetan egon zarete, lehen aipatu iazu ez dela hausturarik egon, baina ez zarete akordioetara iritsi. Gobernuarekin aitortu beharra dago, aurreko gobernuarekin alderatuta ez daukala zerikusirik behintzat interlokuzioari dagokionean. Gobernuarekin egoten gara maiz, eremu ezberdinetan, bai beraien eskariz eta bai gure eskariz ere bai. Eta zentzu horretan iruditzen zaigu, hori positiboa dela, kanal horiek irekita egotearena. Hortik aurrera, iruditzen zaiguna da, gobernuak ausardia falta erakusten ari dela eremu sozial eta ekonomiko eta laboralean batez ere. Egin dira, hainbat neurri hartu dira demokratizazioari dagokionez, hainbat neurri hartu dira premiazko egoerei dagokionez, egoera sozial premiazkoei dagokionez, baina iruditzen zaigu eremu laboral eta ekonomikoan oro har oso ausardia faltarekin ari dela. Ez dago proposamenik lan harremanetarako eredu berri bat martxan jartzeko, ez dago proposamenik lanaldiaren banaketan benetan aurrerapausoak emateko modu sakon batean, gutxieneko soldata baten alde lan egiteko, prestakuntza arloan ere prestakuntza publikoa bermatzeko, horako gaietan ikusten dugu gobernua borondate eskasarekin. Orduan, harremanak ez dira txarrak, harremanak onak dira, baina une honetan ikusten dugu nolabaiteko blokeo egoera bat. Eta guk eskatzen dioguna gobernuari da, uz diezaiola, berriro diot, elkarrizketa sozialaren kontseilua eta enparauen bidez propaganda egiteari eta nolabait irudi jakin bat emateari, eta hel diezaiola behingoz arlo laboralean eta arlo ekonomikoan egin behar diren aldaketa horiei. Eta gu prest gaude horretarako bide lagun izateko eta akordioetara iristeko, hori da guk esaten duguna. Eta gero, badago beste arlo bat, eta da, kontziente izan behar garela hori egitera goazenean, badagola muga jakin bat, eta da, Nafarroak une honetan arlo laboralean eta ekonomikoan oso eskumen gutxi dituela. Praktikamente eskumen guztiak daudela Espainiako Estatuaren esku. Eta beraz, beharrezko iruditzen zaigu estatus berri baten aldeko nolabait iniziatiba hartzea gobernuak, eta baita arlo laboralean eta ekonomikoan ere nolabait eredu propio baten, marko propio baten aldeko dinamika bat abiatzea. Ezin gara aritu enplegua sortzea gure esku egongo balitz bezala. Esaterako enplegu planan aurkezten duenean gobernuak guk kritikatu dugu hainbat alderdi, baina gainera esaten duguna da, ematen du enplegu plan horren bidez enplegua sortuko dela, enplegua sortzea gure esku ez dauden faktore batzuen menpe dagoenean, esaterako lan erreforma. Eta iruditzen zaigu gobernuak ez diola heltzen ere eztabaida horri, eta gure ustez heldu behar dio. Heldu behar dio bi eztabaidei. Zer egin dezakegun gaur egungo eskumenekin, baina bi nola egiten dugun, nola hartzen den iniziatiba, eskumenak, ahalmenak areagotzeko, bestela ez delako posible benetan eredu propio bat eta langileen aldeko neurri batzuk hartzea. Blokeo egoera honen erdian pixkat ikusten duzue aldaketarako ausardia hori behar dela? Bai, eta iruditzen zaigu, guk aitortzen dugu eremu batzuetan, gobernuak berriro diot izan dituela iniziatiba, bereziki demokratizazioari dagokionez. Nolabait, Nafarroan bizi genuen apartheid egoera eta bizi genuen bazterketa sozial, politiko eta kulturalari amaiera emateko neurri batzuk hartu ditu. Egia da, oraindik euskararen lege berria hor badaukala eginkizun, eta hor ikusten dugu, ez duela bide hori hautatu, eta guretzat kritikagarria da hori, baina beste hainbat eremuetan, simboloen alorrean, edota biktima guztien aitortzan, edota hainbat eremuetan, iruditzen zaigu, hartu dituela iniziatiba ausartak. Baina berriro diot, eremu laboralean eta eremu ekonomikoan, iruditzen zaigu, batez ere, geroa bairen aldetik, bera baita eremu hori guztiz kudeatzen duena, gehiago dagoela interesatuta UPN bezain kudeatzaile ona edo kudeatzaile hobea dela erakusteko,
horretan gehiago tematzen ari dela, benetan langileen lan eta bizi baldintzen hobekuntzan urratsak suposatuko luketen neurrietan baino, iruditzen zaigu gehiago daudela interesatuta horretan, Ze ikusten dugu, ez dute 2 urte hauetan ez da hartu apenas iniziatibarik. Iniziatiba bakarra izan da enplegu plana, enplegu plan bat, gainera berriro diot, ez dena oinarritzen errealitatearen azterketa zintzo batean, eta ez duena planteatzen ahalmen legegilearen eztabaida hori mahai gainean, eta bakarrik planteatu dena da hori mahai gainean, eta gainera elkarrizketa sozialaren kontseiluaren bidez. Hori nolabait bizi berrituz ja kasik hilda zegoenean, horregatik gu gara horren kritikoa gobernuarekin momentu honetan, eta horregatik eskatzen diogu aldaketa bat ere politika horietan, Beste gai bat, eta gainera zalaparta handia sortu duena, hitzarmenen bidezko finantzaketa ezkutuarena da, ze iritzi duzu egin inguruan? Gai hori oso lotuta dago lehen aipatu duanarekin. Hemen 20 urte zeindarrean egon den eredu hori oso nabarmena izan da. Patronalak irabazten atera da, konfliktibitate mailan beti izan duelako UGT eta komisionesen laguntza gatazka gehienetan nolabait bere aldeko irtenbide bat topatzeko, beti izan duelako UGT eta komisiones pres edozein hitzarmen praktikamente sinatzeko, patronala oso eroso egon da, irabazle atera da eskema horretan, eta UGT eta komisionesek eskuratu dutena izan da, privilegiozko posizio bat, privilegiozko estatus bat, hainbat eremuetan interlokutore bakarrak izan dira Nafarroan, besteok ez ginen existitzen, baina gainera eskuratu du izugarrizko dirutza bat, 6 milioi euro urtean UGT eta beste 6 milioi komisiones. Diru hori, beraiek esan dute beti, jasotzen dutela dirua zerbitzu bat emateagatik. Baina ikusi dena azken asteetako polemikarekin izan da, erabili dutela diru hori, ez zerbitzuak emateko, baizik eta beraien egitura sindikalak mantentzeko, finantziatzeko. Hau da, beraien aurrekontuaren 60% baino gehiago, ez da afiliaziotik etorri, baizik eta olako diru laguntzetatik. Eta orduan, erabili dutela uste zerbitzu bat emateko zen diru bat, beraien egiturak elikatzeko. Guretzat kritikagarriak dira bi gauzak. Gure ustez, zerbitzu horiek ez dituzte zertan UGT eta komisionesek eman behar. Eman ditzakete, baina beraien bitartekoekin. Guretzat, diru publikoa zerbitzu publikoetarako erabili behar da. Eta kuriosoa da, hori berak aldarrikatzen dutelako UGT edo komisiones obreras iragazkuntzan esaterako, hezkuntza publikoaren alde omen daude, baina beraien eremuan, beraiek direnean onuradunak hor daude azpikontratazioaren alde. Guretzat kritikagarria da sindikatu batzuk, zerbitzu publiko batzuk kudeatzen egotea. Gu ez gaude ados horrekin. Areago jakindak sindikatuak hauteskundetara aurkezten direla. Eta beraz, zerbitzu hori ez dutela modu neutro batean ematen. Azkenean badutuztela interes korporatibo batzuk. Inor pentsatzen aldu posible izango litzatekeela esaterako alderdi politikoek montatzea esaterako etxe bizitza, babes ofizialeko etxe bizitzak banatzeko edo kudeatzeko egitura batzuk edo enpresa batzuk, alderdi politikoenak, naiz eta izan irizpide universalekin, horien banaketa, baina azkenean da proselitismonako bide bat. Orduan, guretzat zerbitzu publikoak ezin dira utzi UGT komisionesen esku, sindikatuen esku edo alderdien esku. Eta bigarren kritika da, gainera, demostratu da, azken aste hauetan, diru horren parte handi bat ez dela erabili zerbitzu horiek emateko, baizik eta beraien egiturak elikatzeko, beraien liberatuak finantziatzeko, beraien ekintza sindikala puztutzeko eta modu horretan sindikalgintza borrokalariari eta sindikalgintza bertzaleari bidea izteko. Eta hori guztia egin dutela, gainera, erregimenarekin konibentzian, hori izan dela, apustu bat UPN-erena eta botere faktikoena, Nafarroan mantentzeko status quoa. Eta hori da guk salatzen duguna. Uste duzu gai hau egoki tratatu dela, badago informazio nahikoa gertatu denaren inguruan? Uste dugu gobernua gai honetan alde batetik. Ez du ikertu nahi izan azken urteetakoa. Nahiago izan du esan, orain artekoa hor geratzen da, eta orain guazen gauzak beste modu batez egitera. Gure lehenengo kritika da, ez duela ikertu behar bezala aurreko fasea, ez duela horren inguruko informazio guztia plazaratu, eta ez dituela neurriak hartu horrekiko. Hori da gure lehenengo kritika.
Eta bigarren kritika da, planteatu dituen aldaketak, zehatu dela planteatzen aldaketak, baina nolabait UGT, Comisiones Obreras eta patronala ez azerretzeko modua. Eta orduan, bai, konbenioekin amaitu du, ez lehenengo urtean, baina bai bigarren urtean, konbenio zuzenekin, baina orain konbokatzen ditu, jarraitzen du azpikontratazio politikarekin, konbokatzen ditu konkurso irekiak, eta konkurso horietara aurkeztu daitezke bai UGT, Comisiones Obreras, patronala edo bestelako enpresa pribatuak, eta horiek jarraitzen dituzte kudeatzen publikoak beharko lituzkeen zerbitzuak. Bai, orduan, guretzat ere hor, ez du, aldaketa batzuk bai egon dira, hori aitortzen dugu, baina eredu berri bat, publikoan oinarritutako eredu berri bat ez da martxan jartzen ari, ez? Eta horregatik guk orain eskatu dizkiogu gauza biak, ez? Bata, ikerketa bat iraganari begira, baina bi, etorkizunari begira, benetan ere sare publikoaren aldeko apustu bat egitea, batzorde bat egitearena, Nafarlan sarearen, enplegu zerbitzuaren barruan, sare publiko hori garatzeari begira, eta hori da une honetan guk egiten nahi garen apustua. Oraintxe bertan akordioiek nola daude? Egoera hobean zaudete? Une honetan zai gaude, ea gobernuak sare publikoa garatzeko batzorde hori antolatzeko prest dagoen edo ez, zai gaude. Gu pentsatzen dugu aukera badagola eta espero dugu baiezko jarrera bat izango duela. Bestalde, parte hartzen ari gara eta iruditzen zaigu akordioak posible direla azpikontratatutako zerbitzuen baldintzei dagokionez, klausula sozialak aipatzen diren gaiari dagokionez, iruditzen zaigu hor akordioetarako ere aukerak egon daitezkela. Iruzur fiskalaren kontrako borroketan ere gu gaude gobernuak antolatutako batzorde batean eta pentsatzen dugu hor gauzak egin daitezkela eta horrek badauka bere garrantzia, baina hortik haratago guretzat heldu behar diren akordioak badira prekarietateari muga jartzeko akordioak, lanaldiari loturiko eta soldatei loturiko akordioak, badira lan osasunari loturiko akordioak, badira nolabait eredu ekonomikoari eta eredu industriari loturiko akordioak, eta hor momentuz ez dugu arrazoirik baikorrak izateko. Ez dugu ikusten proposamenik, guk egingo ditugu gure proposamen eta gure eskaintzak, baina ez dugu ikusten gobernua hildo horretan. Ikusiko goea gauza pixka bat aldatzen den, dena den mila esker xaloa telebistan izateagatik eta ongi izan. Mila esker zuei eta ongi izan.